Arratsaldeon eta ongi etorri guztioi, Herria Solasaldien 5. saio honetara. Gaurkoan herrigintza eraldatzaileaz eta burujabetzaz hitz egingo dugu, ohi bezala bi gonbidaturekin, eta gaia aurkeztuz ekingo diogu saioari. Zerk egiten du nazio zapaldu bat burujabeago egunerokoan? Nola indartu daitezke zatitutako lurralde eta herrien arteko zubiak eta harremanak? Posible alda estaturi gabe Euskal Herriak gaurdanik eta arloz arlo eraikitzen eta artikulatzen joatea? Eta horretan eskutik aritu aldaitezke sektore ekonomikoa, instituzioak eta jendartea. Euskal Herriak aske izateko estatu propio bat behar du, baina baita eguneroko beharrei erantzutea eta horiei aurre egiteko sistema bat ere. Izan ere, burujabetzaren aldeko borroka, burujabetza formalaz harago, hori eskuratzetik harago, burujabetza materiala eremuz eremu berreskuratzeko borroka ere bada. Gure herri txiki honetan badira burujabetza materiala praktikan gauzatzen ari diren proiektuak, bultzada komunitarioa ardatz eta Euskal Herria erreferentzia izanik, ekonomia feministatik eta ekonomia sozial eraldatzailetik lanean ari direnak, gobernantza eta instituziogintza eredu berriak jorratzen dituztenak eta nazio eraikuntza ardatz dutenak. Hain justu, gai horietan sakonduko dugu gaur, Clara Rouget eta Ibai Esteibarlandarekin. Clara Rouget udalbiltzako zuzendaria da, Ipar Euskal Herriko teknikari gisa hasi zen bertan lanean 2021 eta abokatua da ofizioz. Arratsaldeon, Clara, ongi etorri. Arratsaldeon. Eta Ibai Esteibarlanda, Iritikat kooperatibako kidea da. 2013an sortutako kooperatibak hirigintza, tokiko garapena eta aholkularitza ditu lanlerroetako batzuk behintzat bederen. Eta Ibai da bertako harreman publikoen arduraduna, ikasketaz, arkitektoa. Arratsaldeon, Ibai? Arratsaldeon. Bueno, ongi etorria eman diegu biei, eta gehiago luzatu gabe elkarrizketan sartuko gara. Eta podcast honetan edo saio honetan ohikoa dugun moduan galdetuko dizuet nondik hitz egingo diguzuen edo zeuen burua labur-labur aurkezteko. Clara, akaso zeu hasita? Bai, arratsaldeon. Nik gaur zuk egan duzun bezala hitz eginen dut udabiltzatik, udabiltzako zuzendaria naizelako, eta udabiltzaren ikuspuntua ekartzen entxeatuko niz. Bere sogeratik ekarpen bat egin izan dio, bai gure lugaldearen artikulazioari eta gure herriaren burujabetzari. Bere joko zelaia aski garbia da Euskal Herria eta bere jokalariak ere, azkenean udalak osatzen dute udalbiltza, herritarren gandik hurbilen diren instituzioak erakundeak izanta. Eta gaur egun udalbiltzak bere jarduna gure herriak eta gure herriak dituzten erronkei erantzun nahi die, praktikan eskala tikiagoko egitasmo eraldatzaileak bultzatu, horietatik ikasi, eta eskala handiagoan implementatzeko lanketan buru belarri ari da udalbiltza gaur egun. Buru jabetzari ekarpena egiten. Eta hori da entxatuko nizana gaur ekartzen. Ibai? Bai, ni nator batez ere militante gisa, bai, gaztetatik, mugimendu sozial politiko ezberdinetan aritua, gaur egun sortuko herrigintzako lantaldean, herrigintza eraldatzailean da burujabetzen bueltan lanean, dihardut, eta azken hamarkadan ekonomia sozial eraldatzailearen bueltan, bai, kooperatibismotik, aipatu dan bezala Iritikat kooperatibako kide naiz, eta 10 urte daramatzagu, teknikari lanetan, bai, instituzio publikoekin, eragile sozialekin, sare kooperatiboarekin, lurralde planifikazioan, lurralde antolakuntzan, eta prozesu hauetan, bai, beraz gaur, militante gisa eta teknikari gisa ere, saiatuko gara ekarpena egiten. Ederki, eskerrik asko bikote. Nondik hitz egingo diguzuen azaldu diguzue, baina zertaz hitz egingo dugun ere argitza komeni da kaso urrandiagoetan sartu aurretik, zer da zuentzat herrigintza eraldatzailea eta burujabetzak saioari jarri diogun izenburu hori? Azaldu diguzue pixka bat. Bale, nire iritzitan, nire ustetan, burujabetza da zer eta herrigintza eraldatzailea nola. Burujabetzaz ari garenean,
herri baten, komunitate baten gaitasunaz ari gara, bai, gaitasunaz bere beharrak, bere bitartekoak planifikatzeko, kudeatzeko eta nolabait egikaritzeko, ejekutatzeko, bai. Eta gaitasun hori nola aurrera eraman izango litzake herrigintza eraldatzailea edo metodo hori, bai. Burujabetzaz ari garenean, lehen sarreran aipatu den gixan, burujabetzaren bi dimensio nagusi azpimarratuko nituzke, burujabetza formala, hau da, egitura administratibo juridikoak, komunitate batena, herri batena, nazio batena, eta burujabetza materialak, bai, hau da, eguneroko beharroiei aurre egiteko behar den materialitate hori. Lehen gaiak, horren transformazioa, horren garraio eta banatzea eta nolabait guzti hori herritar guztiek bere eskura eukitzeko gaitasunaz, bai? Burujabetza hori ulerturik, herrigintza eraldatzailea diogunean, esan nahi dugu burujabetza hortan eraldatzeko prozesuak aurrera eman nahi ditugula eta lurralde baten garapenean klabe diren hiru agente, hiru erpin nagusinen arteko elkarlana sustatzeaz. Sare komunitarioa, publikoa eta kooperatiboa edo ekonomikoa, bai? Eta gainera eraldatzailea denean erpin ekonomikoari begira dena egon beharrean, gaur egungo sistema kapitalistak egiten duen bezala, komunitateari begira lan egitea eta komunitatearen beharrei erantzutea instituzioak baliabideak jarriz eta sare ekonomiko horrek erantzun tekniko, zerbitzu, produktu eta laguntza guztia emanez, ezta? Bai, pixkatu osatzeko behar edo erranduzuna, gehiena erranduzulata, baina azkenean gaur egun bagira ziklo politiko berri baten aintzinean eta jauzi bat egin behar, ez? Eta balio eta printzipioen eraldaketa bat eraman behar dugu eta Ibaik erraten zuen bezala, tresna bat dugu hor errigintza. Eta errigintza eraldatzailea erraten dugularik, errigintza tresna hori baita, eraldaketa hori eramanen duena, gure proiektu politikoa sendotzeko, egotzeko eta gure komunitatea osatzeko, eraikitzeko eta indartzeko. Eta hortarako eremuz eremu joaitea buru jabetzak eskuratzen, buru jabetzaren bidean. Azkenean praktikak sektorez osatzen eta gure ekosistema osatzea buru jabetzaren bidean joaiteko. Orduan, buru jabetzak erraten dikutugularik dira praktikak sektoreak joan eraikitzen buru jabetzaren bidean. Utzi dituzu hitz gako batzuk, zer, nola, jauzia, burujabetzak, orain horretan sakonduko dugu, eta bueltatxo bat emango diogu formatuari aurreko saioekin alderatuta. Ez gara sartuko gaur galdera erantzunetan, alderantziz egingo dugu, gustuko dugu gaurkotasuneko titularrak ekarri eta horiek sakontzea saioaren amaieran, gaur horretatik hasiko gara. Zenbait arlori lotutako albiste edo titularrak jarriko dizkizuet eta eskatuko dizuet horien atzean zer dagoen, korapiloak, erronkak, oztopoak, indargunak pixka bat aletzeko. Eta lehenengoa zaintzaz jarriko dizuet. Usurbilgo udalak bizitza planetan oinarritutako zaintza eredu bat jarriko du indarrean. 2025ko otsaileko titular bada. Eta hain justu, Usurbilgo udalak zaintza eredua aldatu du edo aldatzen ari da, zerbitzuak edo baliabideak eskaintzetik, pertsona bakoitzari egokitutako eta modu parte hartzailean osatutako bizitza planak eskaintzera pasatuko delako. Klara, zer dago honen atzean, zergatiak zaintza arlo garrantzitsua burujabetzak lortzera bidean, azaldu guzu pixka bat. Bai. Erraten genuen bezala, buru jabetzak baditugu hor joko zelaian eta horien bila jomagira eta oinarrizkoak eta estrategikoak diren sektoreak ditugu, komentatuko ditugu, eta horien artean edo lehendabiziko bat bada zaintza. Zaintza zehar lehor bat da, azkenean gure proiektu politiko guztia zaintzaren inguruan edo zaintzak osatzen du gure proiektu politikoak eta ezinbestekotzat jotzen dugun sektore bada. Main gainean lortu da ezartzea, lehen legorat lortu da ezartzea, mugimendu feministari esker, berak emandako bultzarari esker, eta hori
ala dela egan behar da, eta gaur ezkainean egia espiriuaren aintzinean ezartzia lortu da, baina orain erantzun batzuk eman behar dira. Gaur egun, bakoitzak edo behintzat errietan, bakoitzak alduen bezala, bere baliabideekin edo esperimentatu nahi duen bezala egiten nahi da, eta hor dugu Usurbilgo adibidea bada behar ba, urgunenen eraman den edo eramaiten nahi den esperimentazioa, lehitzalean komentatzenako genuke, Euskalde mailan nola eramaiten nahi diren, eta orduan tokian toki egiten nahi dira esperientziak, proiektuak, eta orain galdera bada, ea posible den Euskal Herri osorako marko amonkun bat osatzia. Udalbiltzari eskatu diote, olako lanketa bat, gogoeta bat, hausnarketa bat egitea, eta badira hainbat galdera komentatzen dugularik zaintza, zaintza eredu berri publiko komunitarioa zaigiarik zertaz zaigira. Hainitzi zeiten da, baina zertaz zaigira zehazki, nola jarri erdigunean zaintza behar duten pertsonak, zelan egin zaintza zeharlego bat izaiteko udal baten jardunean, eta herri zaintzaileak eraiki nahi ditugu, baina nola egiten da hori. Baina bada erdian dugun eta gai bat eta konplexua den gai bat. Bai, horre erronka nagusitako bat izango da marku komun bat eraikitzea, bai. Zaintza ez delako dena eta beraz definitu behar dalako zaintzataz ari garenean zertaz ari garen, bai, eta eredu publiko komunitario batez ari garenean zertaz ari garen. Zaintza dan, zaintza lanak diren, erreproduzio sozialerako bitartekoak diren, bueno, hori fintzen joan beharko da, guk ere marku bat osatu eta hortik errealitatea dekodifikatu eta tresna berriak eta sinergia berriak sortzeko, bai. Azkenean, zaintza lan eta sari garenean dimentsio guztia kontuan hartu behar dugulako, bai. Zaintza zuzena dago, bai, behar duenari gaixo dagona zaintzea, aurrari jaten ematea, bai, eta badaudelako zaintza, zeharkako zaintzak ere, direnak gauzak atontzea, prestizatea, nolabait ikusezinagoak diren zaintza lanak, badaude zaintza lan remuneratuak, zaintza lan ez remuneratuak, beraz garrantzitsua izango da zaintzataz ari garenean edo zaintza lanetaz ari garenean zertaz ari garen eta erregimen horren bueltan edo funtzionatzeko modu horren bueltan ze agente dauden aztertu eta ze harreman ematen diren, ze botere harreman eta ze tresna dauzkagun, bai? Zaintza ez delako bakarrik eremu pribatuan ematen dena, bai, badelako ere estatu batek, administrazioak dauzkan programa, inbertsio, politika publiko ezberdinak, eta badelako ere, tamalez edo zorionez, merkatuan zaintzaren bueltan dagoen guzti hori. Eta hiru elementu horien artean sortzen diren harremanak. Beraz, zaintzaren bueltako markua edo ulerkera definitu behar dugu, Euskal Herri mailan bada, hobe, nolabait marko komun bat kokatzeko, gero dagoen erregimen edo funtzionatzeko modu hori dekodifikatu eta hortik alternatibak sortzen hasteko, ez? Ekonomia feministak dion bezala, zaintza erregimen edo zaintza lanen demokratizazio bat. Eman behar da, bai, atera behar dugu ikusezintasunetik, lehenengo lerrora eraman behar dugu, lehenengo lerro politiko, ekonomiko, sozialera, bai, ezinbestean zaintza feminizatzetik eta naturalizatzetik atera behar da, eta klase, genero, zein jatorri, bai, zapalkuntza hortatik ere atera beharra daukagu. Hau da, deno daukagu zaindua izateko eskubidea, baina beste inoren eskubideen gainetik pasagabe, ez? Beraz, ezinbestean, erronka handi bat daukagu, burujabetza bidean, definizio horiek lortzea, tresna ezberdinak martxan jartzeko, izan udal mailan, izan udalbiltzaren bitartez nazio mailan, eta poliki horrekin, bide luzea daukagu, baina lehenengo pausuak ematen ari gara, bai esperientzia lokaletatik, eta baita ere, formulazio orokorretatik. Ederki, zehar lerroa den zaintzaren gaia landu dugu, eta lehentasunezkoa den beste gaietako bat bada energiarena, ekarnezaken itzalaldiari lotutako albiste bat, egia esan, baina denboran atzera xeago egingo dugu, eta aurreko kasuan bezala, esperientzia bat itiraka edo irakurritako titular bat dakarkit. 2008ko maiatzekoa da, kasu honetan,
Goienerrek jaso du 2024ko Orexa saria, eta albistean kontatzen da nola 2019 urtean elkartu ziren Goiener kooperatiba eta Orexako udala, eta bien bideek elkarlanean Gipuzkoako herri honetan energia garbia sortzeko eta burujabetzaren bide hori lantzeko urrats handiak egin dituzte. Eta 5 urte geroago, energia burujabetzan egindako lan horretan, Goienerrek egindako ekarpena eskertu asmoz edo, iazko maiatzean Orexako udalak Orexa saria eman zion Goiener kooperatibari. Azaldu guzue pixka bat, titularretan hainbestetan agertzen zaigun energiaren gaian zergatik den garrantzitsua burujabetza, zein diren korapiloak, eta zeu hasi oraingoan, Ibai. Bai, titular interesgarria da, lehen aipatzen genuen burujabetzen bidean, edozein komunitate herri, nazio, estaturentzako ezinbestekoa delako kolaborazio estrategiko bat, elementu instituzional, komunitario eta ekonomikoen artean, bai? Hau da, Orexako udalerria antolatzen da, kooperatibatea antolatzen da, udala sustatzaile da, baina gero teknikoki hori aurrera eramateko aliatu ekonomikoak eta teknikoak behar ditugu. Eta nola Goienerren eta Orexako herriaren arteko elkarrekintzarekin trakzionatzaile diren proiektua sortzen da, eta nola poliki-poliki, udalerri mailan, burujabetzara bidean proiektu estrategiko bat lantzen hasten dan. Edozein estatu nazio politika propioak egiteko ezinbestean instituzioak apustu batzuk eta inbertsio batzuk egiten ditu, eta sare ekonomikoan aliatu estrategikoak dauzka. Batez ere horrelako sektore potentetan, bai, energia bezalakotan. Erronka horri baina herri gisa erantzun behar diogu. Hau da, udalerri maila eskala, goazen esaten, tokiko eskala da, gertuena da, erraxena izan daiteke, baina Euskal Herrian beste eskala batzutan ere lan egin behar dugu. Bat, dauzkagun eskala ezberdinetan, udalerri mailan, eskualde mailan eta nazio mailan, bi norabidetan lan egin behar dugu. Bat, dauden proiektuak artikulatzen eta haien artean egituratzen, sinergiak bilatzen, eta bi, guzti hori eskalatzen, bai? Herrietatik, goazen esaten, eskala handiagotara, edo eskala handietatik bitartekoak jartzen, eskala txikietara, ez? Zaintzan esan den bezala. Nazio mailan hausnarketa batzuk ematen dira, tresna izan dadin, eskala txikiagotan lan egiteko. Hemen beharko duguna da, herri ezberdinetan sortzen ari diren energia komunitate guzti horiek, udalerrian lan eginda bakarrik ez goaz burujabetza prozesuan aurrera, edo bai, baina eskala hortan, beraz, hor badaude prozesu ezberdinak, erramuina bezalako edo udalerri ezberdinetako komunitate horiek saretzen ari diren beste prozesu batzuk, garrantzitsuak, eskualde mailan badaude instituzio garapen agentzien bitartez, komunitateen bitartez, edo agente ezberdinen bitartez, eskualde mailako politikak, hau da, aurrera eramaten ari diren proiektuak, eta nazio mailan badaukagu udalbiltza bat adibidez, Euskal Herri eskalako proiektu ezberdinak saretu nahian, eta bigarren mailako egitura nazional bat sortu nahian, energiaren bueltan, egitura propioak eraiki, eta eskala horri emateko. Udalerriak badauzkagu Hego Euskal Herrian 150 komunitate bueltan, 695 herritatik Euskal Herrian, eskualdeak 48 eskualde dauzkagu Euskal Herrian, badabiltza batzuetan lanean, artikula ditzagun horiek, eta nazio gisa, udalbiltza bezala, tresna batzuk, guzti horri potentzialitate integral bat emateko, ez? Bai, egaten zerun bezala, azkenean eskalatzia eta ere toki desberdinetan edo eskala desberdinetan aritzia biziki importantia da, behar desberdinai erantzuten dugulako. Eta baduguna da hemen Euskal Herrian da, Euskal Herri markoa ere eskala tiki bat dela ere. Eta azkenean esperimentatzeko gauzak egiteko aproposa den eskala bat. Naiz eta guretzat nazio mailakoa izan eta eskala hundiena izan, baina marko polita da juski esperimentazio horiek egiteko eta batez ere energian erronka handi bat badugula aintzinean, herri bezala erantzun marko dugu,
eta orduan gauza batzuk esperimentatu beharko ditugu eta ikusi beharko dugu nola erantzuten dugun. Orduan kooperatibak baitugu, bai, egi mailetan, nola egiten dugu bigarren mailako egitura bat sortzeko, Euskal Herri mailakoa. Ipar Euskal Herrian ez dira energia komunitateak, INR badugu, orduan nola egiten dugu herri bezala erantzuteko naiz eta marko legal desberdinak eduki, eta hori, zirrikituak ikusi zer eskaintzen digun egitura juridiko desberdinak zer eskaintzen aldi guten, zer muga emaiten aldi guten, baina aukerak beti ere badira eta esperimentatu behar dugu, probatu behar dugu, akatsetatik ikasten baita eta aintzinera joan. Baduguna da, kontsumo handiko herri bat gira, hori hala da, menpekotasun ehuneko kasik baduguna, eta astelenekoa ikusterik ez da ere hortaz jakiteko, baina astelenekoa ikusi ondoren konturatu gira, azkenean herri hori gelditzen dela, eta herri batzuk izan dituzte, Aramaio kasu laurden batera itzuli zaiola elektrizitatea baduelako bere hirian bere sistema propioa eta hortara jo magira, baina Euskal Herri mailan hori sortu beharko dugu eta ikusi beharko dugu eta estatu bezala erantzun beharko dugu. Erronka handi hori, eta hor galdera batzuk bat ditugu, hortxe direnak. Kontsumo zenbateraino mugiztu, nundik mugiztu, zenbat energia sortu, nun eta nola. Galdera horiei erantzun beharko da, irekiak dira, baina azkenean estatu bezala erantzuteko eta erronka hori aurre egiteko. Orain kulturara egingo dugu jauzi, beste esparru estrategiko bat, sarritan ahazten badugu ere. Hola dio titularrak, 3. geuretik sortuak egitasmak 30 proiektu abestuko ditu, inoiz baino proiektu gehiago. Egonaldi artistikoak hartuko dituzten herrien kopurua ere hautsi da, eta 56an antolatuko dituzte aurten. Iruñan aurkeztu zuen udalbiltzak, 3. martxan den egitasmo hau, eta nabarmendu du kulturbeka horrek ahalmen handia daukala euskarazko sorkuntza sustatzeko. Hau 2025ko urtarrileko albistea da, eta Klara ezinbestean zuri galdetu behar dizut lehenik honetaz. Bai, behar kultura ez da lehendabiziko sektoretan sartzen dena, usu behintzat, ez dena lehen legoan sartzen dena gai bat, baina guk uste dugu bai eta apostu politikoa egin behar dela eta nahi delarik posible dela. Bere muga guztiekin hori egia da, azkenean baliabidean mugak ordiarik edo gure errealitatean mugak ordiarik, baina gauzak egin nahi diarik egiten aldira eta geuriti sortuak hor dugu. Ideia zoro bat zen, hasieran, edo behintzat aurkeztua izan zaigularik eta hainitz izan dira Euskal Herrian, eta gero ikusten dugu ideia zoro horiek zenolako emaitzak emaiten dituzten, eta nik uste hortan eta kulturan apostuak egin behar ditugula eta hor izan. Azkenean gure herria kulturaren bitartez sortzen dugulako, geuriti sortuak egitasmoak sortzaileak harremantzen ditu, herrietan egiten dituzte egonaldiak eta haien herrietako protagonizunetik haien sormen lana egiten dute. Eta herrietan eragile desberdinekin harremanetan sartzen dira eta gero sortzen dituzten obrak zirkuitu nazional baten bitartez aurkezten dituzte. Orduan sortzen dute, haien materia izatzen da haien sormena da eta gainera gero edatzen dute. Orduan bada zerotik bukaerarat den prozesu bat eta bada horrez gain udalan arteko elkartasun bat. Zenta hor udala handiak
laguntzen dituzte txikiak, eta hor bada, orduan, bai sortzaileen artean, baina baita ere udalen artean, olako elkartasun bat sortzen dena. Egonkak toki gehiagotara iristea, egonkak kultur munduko eragileen arteko elkarlanak zubiak eraikitzea, eta noski baliabideak eta dirua kulturari eskaintzia eta gure nortasuna kulturaren bitartez eraikitzen dugulako. Bai, aipatu dira bi klabe nagusi, batetik inbertsioak eta bestetik sorkuntzaren bueltatik abiatuta, baina kultura sorkuntzatik harago ere zabaltzea bai. Kulturzaletasuna da, kultura ez da denbora pasa bat. Kultura da herria eraikitzeko, herri artikulatzeko, nortasun bat eraikitzeko beste dimentsio garrantzitsu bat, bai? Eta beraz, kulturaz hitz egiten dugunean, kulturaren ulerkera berritu bat definitu beharra daukagu, kultura memoria da, ohiturak dira, zaintza da, osasuna da, bai? Eta beraz, kulturataz hitz egiten dugunean, hezkuntzataz eta osasunaz hitz egiten dugun bezala, hau da, herrialde batentzako, estatu batentzako estrategikoak eta nolabait inbertsioak diren bi arlo, bi sektore estrategikotaz bezala hitz egin beharko genuke. Hezkuntza inbertsio bat da, hezkuntza komunitatea indartzen da, hortik abiatzen da herri bat ulertu, komunitatea ulertu eta eraikitzeko bidea, osasuna berdina, bai, zaintzen gara eta sistema propioa daukagu, beraz, kultura sistema propio bat egon behar da, bere inbertsioekin eta bere dimensio osoarekin, ez? Hor, erronka asko dauzkagu, baina praktika konkretu horietatik, ba, bueno, hasi gaitezke tiraka eta asmatzen, ez? Bidea dagolako egiteko. Ederki, ideia zoroi tiraka, herria elikatzeaz, hitz egin digute modu batera edo bestera Klarak eta Ibaik, eta orain hain justu elikadura eta laborantzaren gaia jarri nahi nuen mahai gainean. Euskal Herriko Laborantza Ganberak 20 urte bete ditu, 2025ko urtarrileko titularra da hau. Duela 2 hamarkada sortu zen Euskal Herriko Laborantza Ganbara, eta Ipar Euskal Herriko nekazariak eta abeltzainak biltzen dituen organo edo ganbera da. Estatu frantsesarekin tirabirak izan baditu ere, egun estatus legala dauka eta lanean dihardu. Ibai honek ematen du sakon aztertzeko, baina behintzat titularretan zer dago horren atzean, eta gero, oztopo ez edo erronkei buruz galdetuko diot Klarari. Bai, ziurrenik duela 20 urte hau ere ideia zoro bat izango zen. Edo atzetik zetorren ideia zoro horri erantzuna ematen zion tresna, ez? Elikadura azken finean ere herri baten biziraupenerako eta nazio estatu baten eguneroko elikadura hortan ezinbestekoa da, bai, nondik elikatzen gara, nondik dakargu, non zenbat sortzen dugu, eta lehen aipatutako elkarlan publiko, komunitario eta kooperatibo horren arteko espresio garrantzitsu bat, hau da, instituzioak erantzun bat ematen ez dunean nola antolatu daiteken herria eta herri mugimendutik, sindikatutatik, laborarietatik, nola antolatzen den eta egitura propio bat sortzen den, lehenengo urtetan gainera tirabirak izanak, hau da, ganbera hitza hartzen duelako, eta nolabait ofizialtasun hori egozten dio bere buruari, eta Frantziako instituzioak, nolabait horri tope egiten dio, bai, rekonozimendu hori lortzen da, bai legala, baina batez ere soziala eta politikoa, bai, iparraldean, 20 urte hauetan lanean, eta esan daiteke ere, iristen dela guazen inflexio puntu batera, aurreko urtean, 2024an, ematen diren jardunaldi batzutan, Euskal Hiriguneko elkargoko lehendakariak, iristen da momentu bat esatera, iparraldean organu ofizial propio bat sortuko da behar hauei erantzuteko, ez? Claro, hemen koska da, herri mugimenduak behar bati erantzuten dio antolatzen da, kriston ibilbidea lortzen du, eta kriston eragina, kriston referentzia, instituzioa 20 urteren ondoren konturatzen da, edo bere egingo duela esaten du, baina hemen ataka larri batean gaude. Instituzioak martxan jarriko dugun hori, instituzioari begirakoa izango da soilik, zein interesi erantzungo dio, edo benetan publiko eta komunitatearen arteko elkarlan bat izango da. Ganbera hortan nortzuk eixeriko dira, eta ea orain arte lanean egon diren horiek, agentzia bat izango duten, protagonismo bat, eta benetan lurraldean eragiten egon diren horiek rekonozituak izango diren, eta lurraldetik abiatutako beharrei erantzungo zain instituziotik. Beraz, berri ona da, izan daiteke.
bai? Baina hor dago, utxune instituzionalei ere herritik erantzun behar zaie eta hortik ere borrokatu beharra dago. Beti ezin dugulako instituzioari esperoan egon, bai? Esperientzia interesgarria. Bai, eta hori ikusten da Ipar Euskal Herrian hori bat dela, baina Euskal Herrian olakorik ez dela. Eta hor bai ikusten da, elikadura oinarrizko zerbait bada, eta hemen Euskal Herrian tokiko esperientziak, proiektuak hamarnaka dira. Baina hor faltan botatzen aldena da, tokian toki eramaiten diela erantzunak edo gelditzen dela behar ba tokian eta hor falta dela elkarren arteko harremana, lotura, sarea eta Ipar Euskal Herrian izan den bezala hutsune bati erantzutea eta herrigintzatik, herri mugimendutik hutsune hori betetzia, Ego Euskal Herrian nola edo zer, bakigu bi administrazio desberdinetan giela, baina hori buelta bat eman beharko dugu, zenta azkenean elikadura ez da bakarrik landatzia eta baina behar dugu landatu, bildu, produzitu barkatu, gero bada kate oso bat eta beraz kate oso hori nola osatzen dugun eta nola denen artean, eragile guztien artean edo aktore guztien artean kate hori osatzen dugun herri mailan erantzun bat emaiteko. Eta bada beste kontu bat ere elikadurarekin hain izan laborantzaz hitz egiten dugu. Eta hor uzten dugu alde batean arrantza, badugula itsasoa, kostaldea, eta arrantza beti izan du Euskal Herrian toki importante bat, ekonomikoki ere bere ekarpena egin duena, eta azken hamarkada horietan, gain bera izugarria ezagutu duena, eta itsasoarekin orain ez da ez gogoetarik, ez hausnarketarik eramaiten, eta gure pixkat gabezi bat edo hutsune hori bete beharko genuke, elikaduraz hitz egiten dugularik ez dela bakarrik pentsei begira ezagri behar, baina baita ere itsasoari begira. Nik nahiko nuke pixkat aipatu duzun elikaduraren ziklo osoa, bai, ez dalako bakarrik lehen gaiak, hau da, badaudelako esperientzia konkretuak, kontsumo taldeak, produktoreak, izan abeltzantza, izan arrantza eta bar, baina badaudelako esperientzia oso konkretuak ere eta interesgarriak, elikadura guzti hori lehen gai horiek transformatu behar dira, badaukagu hor Leitzaldean martxan jarri den transformazio gunea, Hernanin martxan jarri den transformazio gunea, badauzkagu labore proiektu ezberdinak, badaukagu herrigora, azkenean banaketa sistema baten oinarri bat izan daitekena, bai, beraz da, zer produzitzen dugu, nola transformatzen dugu, nola banatzen dugu denon eskura iristeko, etxeetara iristeko, edo behintzat herrietara iristeko, eta gero ze aukera daukagun guzti hori gure etxeetara eraman eta hortatik elikatzeko, bai? Beraz, ziklo oso horren forma ere bilatu behar dugu burujabez garelako izango bakarrik gehiago produzitzagatik, baizik eta guzti hori gero mugitu behar da, eta ezberdina izango da Nafarroako hegoaldean produzitzen duguna, edo Orexan produzitzen duguna, bai, edo Uztaritzen, eta hori nola eramaten da gero erronkarira edo enkarterritara, pixkat ikuspegi hori ere izan behar dugu, bai? Burujabetzan produziotik, baina ziklo guztia eta gero lurralde mailan jakinda ere, bi isurialde ezberdin ditugun herri bat garela eta oso ezberdina dela ze elikadura edo ze produkzio izango dugun kostaldean, itsaso daukagulako edo ipar isurialdean edo hego isurialdean, ez? Beraz, badugu hor ere, baditugu elementu asko kontuan hartzeko. Ederki, galdera asko erantzuteko, tartean banaketari buruz hitz egin duzu eta horri lotuta egon daiteken arlo bat, ekarri nahi nuen oraingoan, pixkat monetaren bueltan galdetu nahi nizuen eta berriro ere Ipar Euskal Herrira egingo dugu salto. Euskoa aurki Oiartzualdean eta Baztanen, hori irakurri genuen 2025ko martxoan. Euskoa 12 urtez Ipar Euskal Herrian erabilgarri egon den moneta da, eta Hego Euskal Herrira jauzi egin berri duela gutxi, Baztanen eta Oiartzualdean erabiltzen hasiko edo hasi baitira. Zer dago, esparru honen atzean, akaso nahiko arrotza egiten zaiguna, baina hori ere estrategikoa dena.
eta ze korapilo topa ditzakegu, Klara, zeu esita. Bai, egaten duzu hori saltoa eginen genuela Ipar Euskal Herrira, eta saltoa ez dugu egiten Ipar Euskal Herrira, baina Ipar Euskal Herritik Hego Euskal Herrira. Eta nik nik uste, hor gako bat, azkenean esperientziak tokian toki egiten diela, baina esperientzia horiek eskalatze edo transportatu behar ditugula, edo joan bagiela azkenean gure eremu txiki horretan, justuki ikusten zer egiten den, zer funtzionatzen duen, eta zer egiten duen egi, eta zer egiten alduen egi. Eta moneta euskoa bada horietako bat. Ipar Euskal Herrian 12 urteko ibilbidea izan du, hasieran konplikatua, eta azkenean egi mugimendutik sortutakoa ere. Hasieran laborantza ganbara bezala egi mugimendutik eta orain azken urte hauetan instituzioak batu direnak edo babesten duten egitasmo bat da. Zenolako sorgera hemen Hego Euskal Herrian ekosistema desberdina da, ibilbidea desberdina da, historia desberdina da, orduan ezin da implementatu edo ezin da transplantatu berdina, hainitztan Hego Euskal Herritik Ipar Euskal Herrira hainitztan erretan du bai, txampiñoiak ekarri izan ditugula, Ipar Euskal Herritik Hego Euskal Herrira ez dezagun berdin egin ere ez, baina nik uste eta horretik bada Baztanen eta Oarsoaldean, azkenean bi administrazio desberdinetan, bi eremu agun desberdinak, Baztan aldea eremu rurala edo, eta Oarsoaldea dia urbanoagoa, eta horietan ikerketa egiten alda, ari da, implementazioa berez aurre ikusten da aintzinago, baina behintzat ikusteko errealitate soziologikoak ere desberdinak dira, bizitzeko eta kontsumitzeko erak desberdinak dira, orduan hori dena bada ikusteko gero nola implementatu, baina bada moneta bat, Euskal Herri mailako moneta bat, behin badugu noski, egi egiten gaituen moneta bat simbolikoki ere egiten alduena. Gainera, euskoak balio batzuen inguruan sortu da. Euskoa ez da bakarrik moneta bat, euskoak balio batzu baditu, bertakoa, euskararen aldekoa eta jasangarritasuna bada, barne biltzen ditu. Orduan ez da moneta soil bat, ez da bakarrik zure ogia erosteko, baina euskoa erabiltzen duzularik eta enpresek euskoaren erabilera edo euskoaren zirkuitoan sartzen diarik hainbat atxikimendu edo hartzen dituzte edo engaiamendu hartzen dituzte. Orduan ez da moneta soil bat eta ikusi beharko da Hego Euskal Herrirat ekartzean bezenolako baloreekin ezartzen dugun, eta desberdinak izanen dira seguski, realitateak desberdinak baitira, hemen behar zaintzaren inguruko balore batzuk edo esartzen aldira, edo lanaren inguruko balore batzuk, edo ez dakit, hori lantzen ari da, baina gogo eta politak eta esperientza politak ekartzen aldituen proiektu bat da, bai. Bai, monetaren gaia hor egon da, azken bi hamarkadetan tokiko txamponak, herri esperientzia ezberdinak, oinatin ere bere momentuan txantxia, herri ezberdinetako proiektuak, ibilbide gehiagorekin edo gutxiagorekin, egia da euskoak baduela ibilbide luze bat, 4,4 milioi mugitzen ditu, 36 herriko etxe daude bertan sartuak, 4.000 erabiltzaile, 1.300 profesionalen bueltan, badaukaia muskulo bat, herriz-herriko beste txampon, esperientziek bakoitzak bere ibilbidea izan dute, badaukagu Ekilur kooperatiba ere, bai, diruaren bueltan edo ordainketa sistemaren bueltan poliki-poliki bidea egiten ari dena, Bilbo inguruan, Gipuzkoan Hernani bueltan, Iruñan, nolabait, diru goazen esaten ezberdinak izan ditzakegu, bakarra izan dezakegu, kontua da Euskal Herri mailan ze moneta eredu indartu nahi dugun eta zein ez, bai? Euskoak adibidez badu, eta hitz egiten ari aipatzen diren eta aipatu ez diren beste proiektu askok, espekulatiboa ez den helburua, bai? Euskoa adibidez, Euskoak ez du interestasarik, hau da, ez da metatzeko sortzen, eta metatzeko helburu horrekin
aurrera eramaten, zirkulaziorako egina dago eta truke sistemak zuzena bultzatzen du. Ez da aurrezteko, ez da gordetzeko, baizik eta da sistema ekonomiko konkretu eta real bati erantzuteko. Ez sistema ekonomiko espekulatibo bati. Beraz horrei ja, potentzialidade politiko ikaragarria dauka eta burujabetza prozesu baten eraldatzaia izan nahi badu, ezkertiarra izan nahi badu, eta sozialista izan nahi baldin badu, balore hortatik abiatu beharko da, ez? Egiazko ekonomiari erantzunez eta tokiko ekonomia hori sustatzeko. Beraz, sistema ekonomikoa eta diruaren eredua oso lotuta dauden bi arlo dira, eta beraz ulertzen dugu sektore edo zeharlerro garrantzitsu bezala moneta eredu, politika, sakontzea izan batekin, askorekin, baina bai bintzet oinarrian ze balore dauzkan, iparraldean batzuk izan ditzake, hegoaldean beste batzuk, baina nolabait norabide berdinarekin, ez? Ez espekulatiboa eta benet tokiko ekonomiari erantzunez eta tokiko ekonomia hori sustatzeko txanpon edo moneta bat. Ederki, esparru honetan ere erantzuteko galdera ugari eta jorratzeko bide luzea, eta, bueno, 6. eta azken esparruari helduko diogu orain, telekomunikazioari, eta oraingoan titular zarrago bat ekartzea pentsatu dut, bereziki, bueno, badirudielako askotan eremu oso berria dela, eta ez hemen ere ari garelako urratsak egiten, 2021ko ekainekoa da. Onaro jaio da, Oñatiko telekomunikazio operadorea. Internet banda zabala, herritar guztien eskura jarriko duen Onaro herriko telekomunikazio operadorea aurkeztu du udalak. Zer dago honen atzean, telekomunikazioan zein erronka ditugu, Ibai, zeu hasi? Bai, ez da kasualitatea 2021. Bai, azkenean jendartean, gure herrian, munduan, ematen den krisi bakoitzak nolabait astintzen gaitu eta kokatzen gaitu dimensio berri batean, bai? Realidade objektiboa berdina da, baina subjektiboki guztiz aldatzen digu gure ingurua begiratzeko modua. COVID-aren ondorengo berri bat da, bai? COVID garaian, pandemia mundial horren baitan, krisi egoera hortan konturatu ginen gure esku ez dago ezer, ez daukagu gure esku ezer, nondik iristen da energia, telekomunikazio, arrakala digitalaren aurrean zer egin dezakegu, nondik iristen dira elikagaiak gure etxe auzoetara, bai, mundua geratu zen hortan, ikusi genuen gauza asko ez zeudela gure esku. Eta udalerriak hasi ziren, udalerrietan hasi zen zaintza sare komunitarioak sortzen, bai, komunitatea eta instituzioaren artean, goazen esaten elikagaiak jendearen eskura jartzen, arrakala digital horren aurrean, pues, Eizarkon bezalako kooperatibetatik arrakala digital hori salto egiteko, interneta eskuragarri jartzen, eta barrez, eta konturatzen Google euskan gaitasunak zeintzu ziren, esan duguna, burujabetza berdin gaitasuna, ze gaitasun dauzkagu eta nola esplotatu. Kasu hortan adibidez, Oñatin argindar sistema propio bat zeukaten, beraz, esperientzia tekniko hortatik, esan zuten, bueno, azpiegitura guzti horrekin argindarra eman badezakegu, zergatik ezin dugu azpiegitura bat sortu telekomunikazio eskaintzeko, herritarren beharretara eta ez espekulatiboki, edo enpresa erraldoi batzuen mesedetan. Bueno, pues fibra jartzen dugu, antena bidezko seinaleak jartzen ditugu, eta nolabait, pues, telefonia lineak, interneta eta abar, herritarren eskura jartzen dugu, bai? Eta ez hori bakarrik, duela hilabete batzutako berria delako, energia komertzializadora bat ere antolatzen ari dira Oñatin, bai? Azken finean, argindarra eta telekomunikazioak bezala, pues energia, goazen hori lantzera, eta azken finean esaten zen, mugazko ditugu, baina dauden zirrikituak eta metatzen ari garen esperientziatik, eta beti ere aliantza, kasu honetan publiko, baina komunitario, ze jendea prest egon behar da, proiektuetan parte hartzeko, eta kooperatibotik, bai, kasu honetan Goienerrekin batera komertzializadora hori antolatzen ari dira, Goienerren baliabide tekniko eta laguntzarekin, eta gero udalarena izango den enpresa batekin, baina nolabait, elkarlan hortatik, bai. COVID-aren garaia aipatzen dugu, zehor asko konturatu ginelako, edo nolabait, udalerri mailan, eze salduak egeunden, eta udal ezberdinak hasi zirelako horrelako prozesuak martxan jartzen. Izan sektorialak, energiaren bueltan, telekomunikazioan bueltan, edo izan integralagoak, bai, Hernani adibidez, Hernani burujabe prozesua, nun, bueno, sektore, guazen, eraikitzera burujabetza kota edo joko zelaian aurrera pausuak, pixkanaka, aurrera egiteko.
eta horretarako arkitektura propio bat sortzen, elkarlan hortatik abiatuta. Nola hartzen dira erabakiak, beharrak nor identifikatzen ditu, nor jartzen ditu baliabideak, bai? Eta pixkanaka, hortan pausuak ematen. Gehitzeko zerbait, Clara? Bai, egia da hori, telekomunikazioan ere badela, energian bezala edo elikaduren bezala, beste adibide bat nun 3 erpin horiek ere aurkitzen alditugun. Eta telekomunikazioen gaia bada, gai bat pixkat ez ezaguna edo urrun egiten gaituna edo zaila ulertzeko, naiz eta egunerokotasunean denak erabiltzen dugun, eta gero ez da gehiago. Orduan, egia da, horren inguruan, konplexitasun bat edo badela eta marko legalak ere edo muga legalak ere initzetan zirrikituak aurkitzea, hori, oniatin bezala, onaro bazutenez, hortik tiratu ahal izan dute eta telekomunikazio egitura hori osatu eta orduan aurkitu behar da, saiatu eta entxeatu. Eta esparru berri bat izan da, ez dela hain berria, baina hala ere instituzioak hortan sartu berriak dira, edo hortan sartzen nahi dira, behar ez ezagutza falta bada, biziki teknikoa baita, eta kontzientzia ere falta. Eta batzutan kontserbadore ikuspuntu bat ere izaitan aldela, batzutan egitasmo publikoetarako apostu falta bat ere somatzen aldugu. Merkatu libre bat da, orduan horrek aukerak irekitzen alditu, eta justuki sortzen alditu operatore tikiak edo egitura tiki batzuk edo sortzen alditugu, baina lehiakortasuna handi bat da merkatu horretan, eta operadore handi horien aintzinean konplikatua da konkurentzia egitea, eta orduan ditugun baliabideak eta handi horiek dituzten baliabideen aintzinean, batzutan biziki konplikatua da gauzak egitea. Baina, erakusten nahi girena da, ez gela geldi egoiten. Beti ere, orduan izan udal mailan edo izan Euskal Herri mailan saiatzea da, aukerak saiatu. Eta pixkat joan urratsez urrats, naiz eta badakigun mugatua dela, baina hor dugu EH-kom. Kooperatiba, Izarko, Miritikat eta Udalbiltzaren artean sortutako proiektu bat izan da. Kooperatiba bat, baina udalez osatua. Bazkideak udalak dira. Orduan, hor badugu proiektu publiko komunitarioa eta saiatzen nahi dena bere muga guztiekin, Ipar Euskal Herrian ez da, muga legalak han ez digu guzten, han olakorik sortzia, baina momentu untan, Ego Euskal Herrian saiatzen ari dena, justuki errakala digitalari erantzun bat emaitia. Eta operadore edo monstruo handi horien aintzinean, sare neutroak, askeak, libreak, askeak eta libreak berdina da, baina olakoak eskaintzia eta publikoak noski, eta orduan saiatzia, naiz eta mugatua izan, beste zerbait eskaintzia. Osondo, sei arlo estrategikoetan egindako bideaz eta aurrera begira ditugun erronkez hitz egin diguzue, eskerrik asko bikote. Eta amaitu aurretik, labur bada ere, egin nahi nizuen galdera bat aurrera begira jarrita. Hurrengo 10 urtetan, norantz joan beharko genuke burujabetza eta herrigintza eraldatzailearen arlo honetan, eta zer ez genuke egin beharko edo zein dira marragorriak, labur. Nik azpimarratu nahiko nuke jarraitu dezagun egiten ari garen bide hortan, jar dezagun kontzientzia, jarri diezaiogun hitza eta benetan garrantzia eta proiektu politiko bilaka dezagun. Hau da, Euskal Herrian 50., 60. hamarkadan ikastolak, langileen etxebizitza kooperatibak, kulturgintzan, espresio ezberdinak, jada antolatzen ari ziren, hau da Euskal Herriaren proiektu identitate hori bultzatu nahian, gorpuztu nahian,
Eta 80. hamarkadatik aurrera Euskal Nazio Askapen mugimenduaren baitan nolabait nazio eraikuntzaren estrategia edo nolabait bide hori irekitzen da. Hau da, ez gara egongo egunaren zai burujabe izango garelako baizik, eta egunez egun eraikitzera goaz. 80. hamarkadan guzti hortaz hitz egiten hasten da eta hamarkada horren amaieran sortzen da Lizarra Garazi, hau da, agente sozial, sindikal, politiko ezberdinen nolabait aldarrikapena, adostasuna, udalbiltza ere hor sortzen da horren ondoren, nolabait Euskal Herriko lehenengo instituzio nazionala izan nahi duen proiektua, 21. mendeko lehenengo hamarkadan, pixkat estrategia hortan pausoak ematen jarraitzen dira, nazio eztabaidaguna sortzen da, Euskal Herria sektore pentsatzen hasteko, osasuna, hezkuntza, fiskalitatea, lurralde antolamendua, ordura arte sekula, edo igual sektoreka pentsatu zena, baina nolabait herri gisa, estruktura gisa hori pentsatzen, laborantza ganbara aipatu dugu, 2005an, sektoreka, elikaduraren bueltan, beraz, lehenengo hamarkadan hori eman da, bigarrengoan ja, aipatu ditugun adibidez Goiener, IENER, 2013, 2014, 2015 bueltan sortzen dira, hau da, 2008ko krisi finantzieraren ondoren, nolabait, objektiboki baldintza berdinak izaten jarraitzen zuten edo antzekoak, sistema kapitalistaren aurrean, leku berdinan geunden, baina begi ezberdinekin eta nolabait ekintza eta akzio ezberdinarekin eta proiektu politiko ezberdinarekin ekiten diogu, kontsumo kooperatiba ezberdinak eta abar, 2025an gaude da, hau da, COVID garaiaren ondoren, mende hontako 3. hamarkadan sartuta, aipatu ditugun proiektuak, Usurbil, Hernani, ja ez udalak, baizik eta udalerri mailan, eskala ezberdinetan, Usurbilen, Hernanin, honen bueltan sektore edo modu integralean antolatzen hasten gara, eta sinisten dugu, hau dela bidea, burujabetzak eraikiz, burujabetza formala eta burujabetza materialak, udalbiltzak ere bere burua berritzen du, eta nolabait berkokatzen du esaten Euskal Herriaren garapena eta barne kohesioa dira gure funtzioak. Beraz, norabide hortan jarrai dezagun, aipatu duguna sektore artikulatzen, eta nola ez, eskalatzen. 685 herri gara, 48 eskualde, nazio bakarra, herri bakarra, beraz, jarraitu dezagun muskul hori indartzen, josten, etorriko diren itzaltze edo krisiei hobeto erantzuteko modua izango delako. Bidea luzea izango da, baina bide hortan jarraituz gero, jada ikusten dugu hamarkadaz hamarkara ze pauso egiten ditugun, batzutan perspektiba hori bar da, ez? Beraz, jarrai dezagun norabide hortan, eta gainera esplizituki garrantzia ematen eta estrategia bat diseinatzen hori aurrera eramateko, ez? Eta hori bada ere, azkenean, hortan sakondu eta behar dugu, azkenean, azken urte hauetan, gero ez da indar gehiago hartzen ari gelako instituzioetan. Eta pentsatzen dut, 10 urteren buruan eman duzu, pixkat hamarkada bat ja agintean izan gila, ez? Hortara joan gila, edo behintzat hortara joan gila, baina agintean izaitia edo gobernu bat eukitzia ez baduzu potererik ez du ezertarako balio. Orduan behar duzu ekosistema oso bat zu agintean ziarik zure proiektu politikoa eraman alizaiteko eta justuki botere hori sektoreetan duzu. Eta sektore horiek eraiki behar dituzu, osatu behar dituzu, egotu behar dituzu, justuki zure proiektu politikoa, behin gobernuan izan ta ere, urgunago eramaiteko. Orduan ezinbestekoa da, sektore joaitea buru jabetzak eraikitzen eta irabazten. Eta ezinbestean aipatu dugun gaitasun hori, burujabetza bai da boterea aurrera eramateko gaitasuna, bi dimentsioetan eramatea bai, burujabetza formala, administratibo, juridikoki, korpus bat eta egitura batzuk eraikitzen jutea, eta materialki lurraldean botere elementu eta sektoreak artikulatzea bai. Beraz, hurrengo 10 urtetan, diseinatu eta implementatu dezagun bi dimensio horiek elkarlanean aritzeko eta batak bestea elikatzeko estrategia, ekinbidea eta praktika horien garrantzia.
Ederki, uste dute aldarri horrekin istea dela gaur egin dezakedan lan borobilena, beraz, esandakoa, bi sektore horiek eta bi begirada horiek uztartuz, badugu 10 urtetarako eta gehiagotarako etxeko lana. Eskerrik asko, bikote, herrigintza eraldatzaileaz eta burujabetzaz mardul eta sakon jarduteagatik. Eta honen bestez, gaurko saio gidatu hemen itxiko dugu, jarraian tarte irekia zabalduko dugu Lamanara etorri zareten ontzat, saioa bertara jarraitzera etorri zareten ontzat, eta sarean ikusiko duzuen ontzat, aurreratuko dizuet, maiatzeko saioa hiri ereduaz egingo dugula, eta Itxaso Larramendi eta Carlos Renedo izango ditugula, kasu horretan hizlari. Ondo izan eta bertan elkartuko garelakoan agurtuko zaituztegu.